Goseak eziltzekotan, ikasi zuten artzaintzan, aldi berean arrantzan, kantaurriko baratzan. Beste biderik etzan, arraikia jatekotan. Goizia jakitzen gara, batzuek lau txerritan, bestie bostotan. Batzuek hartzetik kajakin, kajak hartu eta martxa, beste batzuk berriz bezpertikan. Tortzen gara, segun tokitera, batzutan nortian, bestetan norbestian. Batzuk zaten dira, etituztenak, 10.000, bestia 8, bestik 10. Berdela, berdela. Ba, ofizioa, berdelta ma, ofizio bolita da. Batzuk entzaten, berdetan egiten da, arraia harpatzen da, goizitxea etorri, eta lanak auruin, eta gizonera, beti jaten die, pasiatzen joaten dienak, o bi ardoraten dienak, eta horrela xet. Mira la cámara, tío! Gracias, ederki zaude hola. Itxasoak, olatuak, dakarzki, orain bare, orain bortiz. Non baiten zute erraldoiren bat, itzali beharko balitz bezala. Itxasoak, olatuak, dakarzki, orain bare, orain bortiz. Guk ez dakigun beste zera bat, balekin bezala da aspaldi. Jendea pozik, ongi deritzot nik. Denetarik beharko da, eraikitzeko mundu oso bat. Denetarik denetarik Bueno, orduan esplikatuko diozu nola harrapatzen dituzuten zuek berdelak. Berdela, atzapaten dugu, hamu ari jarrita, ari gorrila berdina duena, gero bat tira bat, bi babraza, hiru babrazakoa, eta alpaten dira hamuak, eta betik abiltzen dugu. Ez dizute karnatik ipintzen? Ez karnatik, karnatu garra biltzen dugu, lehaztan, o besigutan, eta txitxarrotan, umen ez. Arraina zeitzen dira, hor bertan harrapatuta gelditu, Bai, zua parejo gota eta egiten dira guztute gorrila, o berdia, tutu guztuten dira biltzen dira, zeitzen dut teatu, eta eskoten dintzen, etorri, eta etorri eta gero zeitzen dut, du. Zuek prestatuta ekartzen dituzute hauek, ez da, mua? Bai, prestatu ditxetik hartzen dugu bostale barko bertan. Nola kamilo askotan orde beteko den, kamilo bertan egin du. Itxasoari begiratzean, zein txikia naizen ohartzen naiz beti. Itxasoari begiratzean. Orduan
orduan, zuen lan hau nahiko gogorra da, ez da lan gogorra da hau. Bai, latza da, hau latza da, hau ikusten da, hemen ze bizimodu dene. Eta zentzu dia zuen problemarik gogorrenak, ero... Problema gogorrak dena dira. Dena alde guztietan bada, garra gutxi da, eta ez da askori bilatzen. Gero barkuak ere hor, arrasteruk eta ibiltzen dio hor, kantiletan, bolantak eta zariekin eta zikinkeriekin, eta ez da... Arraia galdu egiten da asko. Arrain falta da orduan zuen problema? Gehienagoan bai. Eta gero, claro, gero arraia honek ez du doze balile. Hoita mai beste jendu egunuketan indo. Hormeste arraia eman eta dauzez, ez du balile dozer. Lehorrian lana topau ezkero? Lehorren geldituko nintzen, Bai, seguro baina. edo zez lan motan edo. Bai, seguro. Lehorrin seguro baina. Gaur esan dugu, pues, eguna arrailik ez den hori, eta garro ez dela atzore baita, askotan. Badakizu gitxi gora bera zenbat harrapatu dezuten edo? Bai, oita laukaja. Normalian, emaitza hon bat, arrantza hon bat zemateko izaten da? Tasa du jarrile, pues, launon alabera, launokoz, 100 kilo. Eta 600 barkua, pues, ez duzu kontuak, 1.000 kilo. Zaten dira, eta adik ezin urnitxu. Zein dugun. Itxara, zurri, goizi mugat altxatuta deuz ez. Ez alduk ezagutzen, ja! Bai. Bai, zezatu duzu. Zezatu nahi duk, hementxe, neska gaztigatik ipuenti marren horra. Oatxet, bideke jolazta hartzen nahi duk. Denez. Zebat zantza zebat, aspertu, botella, aspertu. Rinuk. Hemen ez da, pipa jatu bestetu ingo menos, Aspertu, naskatu, igundu, denatik, la puta leche. Bakarra hori kontzelago, geldi, eta la por culo te lautu dino. Hengo naskatu, joder. Eta bihar paero bera dugu? Bai gizona, garko bukatu ez da biharko aio hartua. Hori, bihar ordu eten hondikan, Jose? Ordu eten hondik torrak jo, bestela, ez dakizu zen bihar dugun. Onara nahi badu torri bai. Bezala nahi, eguardileno bakalto mugaiatu eta. Nahi badu nahi torri ordu duten ba. Irutu bat ere barko, zaba? Bai, Jose, bai. Iruten, oia noin. Hemengo berdera espiatzen, oia noin oi dulago, Jose. Bai, ez hona, bai. Ziok. Ez ziok. Zezan behar du itxe batian. Etxera bati zezan behar dugun. Etxe bat izan behar duen zide, egualdi kaskarra zela. Egualdi eusi ez dela detzen darek ez duen zizan txatzen da. Eusi adetzien esperantza zagoela. Horura da zigoela bilatzen, hori izan zen. Haben gainatu guion, potxikazo zago hori. Bai, Jose, bai. Beti kuentu beri fatituko ordian. Beti, hori du txarra, ja,
kalatu baitu, kalatu ba. Bala, goxe bai ondo, hala, gero hartu goxe. Ba, izatuetik kontu bera eta guk ere kontu erik bat egitxera. Izatu eta berdik edetenik urtero gazlera dut. Eta bete gazlera kontazio gara itxegatziat. Hala, gero hartu bat. Ba, goxe bai, kafiatze. Kantauretxa zertzean, mendilirainez gordea, ibai eta ibarrez betea euskal lurraldea, toki paregabea, hoberik ez da munduan. Itz ezberdinen jabe, nire eta zure ametzen idazle, nire betirako maitale zuzara itzazoa. Talkoletan, toletan, blei dauden nire eskuak, aurpegirara maten ditut, negarra izildu nahian, nire minakitu nahian, nire itzakitu nahian. Pausu batzuk aurrera ematen ditut, hobeto sentitu nahian. Ta bizitzan egindako guztia, zigarro baten ketan itotzen saiatzen naiz. Tabanoa zure barnera zure, egiaren harima.